Kaixo, ja nire Grazabal naiz, Luiandun bizi naiz eta aurten ba Luiandoko festako dama izango naiz. Oso pozik nago, Luiandoko jaiak oso bereziak dira nire ustez, oso giro ona dago, oso ekintza asko egiten dira eta gainera ez daude bakarrik lau egun orain, ze gero abuztuan egiten dira Santo Domingo eta San Lorenzo eta oso giro ona dago eta ekintza asko daude egiteko umeentzako eta gazteentzako. Eta ere hemen larunbatean eta ostiralean La Madalena egiten dira erromeria eta DJ egoten dira eta ba etorri behar zarete eta ikusi Luiandoko jaiak ba nola egiten dugun, zer egiten dugun eta ze ekintzak daude egiteko.